Euskal Herriko uretan, 20 itsasugaztun espezie ezberdin ikus daitezke. Batzuk urte osoan zehar bizi dira ur hauetan, eta beste batzuk bertatik pasatzen dira beraien migrazioetan. Ezinbestekoa da hauetariko zenbait kostalderaino ailegatzea. Zenbait aldiz hurbildu eta beren kabuz joaten dira, baina beste batzuetan itsasertzean enkailatzen dira. Kasu hauetan, zetazeoen lehorteratzeaz hitz egiten dugu. Ambar, itsas faunaren ikerketa eta kontserbaziorako elkartea, 1986etik ari da Gipuzkoan eta Bizkaian lehorteratutako zetazeoen datuak biltzen. 2017 urtetik aurrera, Eusko Jaurlaritzak Ambar elkarteak kudeatzen duen lehorteratze sarea finantzatzen du. Euskal itsasbazterreko leku ezberdinetan bizi diren boluntarioez osaturiko sarea da, eta beraien denbora eta ezagutza animalia hauen ikasketa eta jendarteko edapenari eskaintzen diote. Boluntarioek lehorteratze kasuetan nola jokatu jakin dezaten aldizkako formakuntza jasotzen dute. Cualquier persona que encuentre un animal varado, un delfín, ballena, tiburón, tortuga, puede activar la red de varamientos simplemente llamando al 112, que es el teléfono del servicio de emergencias. Este departamento se pone en contacto con la red de varamientos de Ambar a través del teléfono específico para ello, que en estos momentos atiendo yo, y es entonces cuando entramos en contacto todos los socios, todos los voluntarios y voluntarias, y en función de la ubicación y las características del varamiento, van unos, van otras, y es cuando el protocolo se pone en marcha. Este protocolo se activa tanto si los animales están vivos como si han llegado a la costa ya muertos. Batzuetan, hondartze egoera baten aurrean hartu behar diren erabakiak konplexuak dira, baina Ambarrek badu 20 urte baina gehiagoko 100 lehorteratze kasuz arduratzearen esperientzia, eta ondorioz, euskal erreferentea bihurtu da itsas ugaztunei dakokionez. Cuando un animal vara vivo, siempre intentamos minimizar su sufrimiento y valorar si la reintroducción al mar es viable, pero cada caso es diferente. Cada varamiento se tiene que analizar de forma individual. Lehorteratze kasu batean Ambarreko boluntariotzaren eginkizun hauek aurki ditzakegu. Entitate ezberdinei segurtasunari buruz, osasunari buruz edo gorpua eramatearen kudeaketan aholkatzea. Kuriositatez hurbiltzen diren artean informazioa zabaltzea bai eta komunikabideetan ere. Espezia, sexua edo nutrizio egoera bezalako datuen erregistroa. Artxibategian argazkiak jasotzea eta lagin biologikoak hartzea. Cuando el animal está muerto, intentamos hacer una disección, una necropsia de ese cuerpo, para recopilar todos los órganos y tejidos que se pueda, y unas muestras biológicas que una vez analizadas aportan muchísima información, un montón de datos, y a veces incluso se podría conocer la causa de la muerte. Datuak Euskadiko naturari buruzko informazio sistemari ematen zaizkio. Pertsona eta erakunde desberdinei informazioak kontsultatzeko eta aztertzeko aukera ematen dien tresna. Oso garrantzitsua da itsas espezieak behar bezala babesteko. Laginak Plentziako itsas estazioko biobankura eramaten dira, itsas biologia eta bioteknologia esperimentalen ikerketa zentrora hain zuzen ere. Bertan, laginak egonkortu egiten dira egoera egoki batean kontserba daitezen eta etorkizunean ikerketa zientifikoak egiteko aukera izateko artxibatzen dira. Gertatzen da kutsatzaile batzuk detektatzen direla adibidez uretan edo animalietan eta egoera nabarmen baten, baina ez dakigu noiz hasi zen kutsatzaile hori agertzen. Orduan egiten dira estudio retrospektiboak. Adibidez, gu badakigu orain mikroplastikoa daudela. Noiz hasi ziren ikusten orduan, epe luzez laginak gordeta baldin badituzu, zuk egin dezakezuna lagin sarretara jo eta bertan ikusi mikroplastikoiek agertzen zirena. Horretarako lagin horiek gorde behar dira modu egoki baten. Zetazioak itsas elikatze katea maila gorenean daudenez, bereziki interesgarriak dira honelako ikerketak burutzeko. Beste itsas izaki txikiagoz elikatzen direnez eta bizi iraupen luzea dutenez, katearen beste edozein animaliari gertatzen zaionak eragin zuzena izaten du beraiengan.
Horregatik, bioadierazleak bezala kalifikatzen ditugu. Aterki espeziak ere izendatzen dira, beraien babesak zuzenean eragiten baitu habitat berdina erabiltzen duten espezie askotan. Arrazoi hauengatik, Anbar lehorteratze sareak itsasugaztunak aztertzean gure itsasoak ezagutzen laguntzen du, eta gertatzen ari dena jakitea da gure uren kontserbaziorako beharrezkoa den lehen neurria.